Gaur, zeltak Euskal Herrian. Baina begira, hemen ere, errota kontuak, Linares auzoa eta Kadagua ibaia protagonista. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorika iztoa protagonista. Lo dijo un artista vasco. Onats, Bolunburuko ustezko kastroa. Alaxe egongo zan, Kristo aurreko lehenengo 1000 urtean, eta venga, askorik ez da ikusten, oraintxe joango nahiko nantza, baina hartze dituzu oraindik, nola? Hor, Kastroaren paretak oraindik zutik dirauten, Nafar gazteluen arrastoak bezala. Beraz, guazen Kastro hau gertuagotik ikustera, eta bidenabar, guazen hitz egitera baita ere, nolako pertsonak izan zitezkeen, hau, orain dira 3000 urte, habitatu ez, berton bizi izan zirenak. Aber, hauek euskeraz jakingo zuten, edo ez, bueno, euskera ez, proto-euskera edo aintzin euskera bai, baina hori uste bat bakarrik dugu, haiei ezin diegulako galdetu. Aintzin euskara, ala aintzin indo-europearra hitz egiten zuten Bolunburuko biztanleaiek. Ederratziok, 3000 urte dituen harritza dauek edo arresi hau, ez dakiten norarte ikutuko zuten, bueno, prinsipioz batez. Bueno, esatetzen, hemen. Eta hemen Kastroaren sarrera, eta justu norabidea, oraintxe galduta nago, hemendik, begira, zerako pareta, ni alboan jarrita, bira, ni baino garaiagoa da, ni, bat 80, bat 70. Altura daukat eta begira zerako pareta txarra. Beraz, bueno, ondo, definitzeko eta ondo. Begira inguruan ere, dena, muño ez beteta dagoela. Muñorik garaienean edo behintzate zabalenean antolatu zuten euren defentsa sistema. Eta gero begira ere, Kastroa bera, norantza begira dagoen. Ure izango da, justun, hementxe inguruan ditugun bi bidegorriak zatitzen dituen herria. Zaila bera dugu hori, hemendik Kastrotik Balmaseder arte 5 kilometroko bidegorria dugu, eta hantxe Guinesetik Arbuior arte beste, ez dakite, 5 kilometroko beste bidegorri bat. Eta bien tartean hortxe zaila dugu eta berton ez dute inolako loturarik oraindik jarri. Beraz, Guinesetik ezaiare bitartean, lehengo errepide zaharretik etorri beharrean gara, biziketarekin gabiltzanok. Baina, bueno, kontu hauetan eta izan barra dago, Kastrora hurbiltzeko kriston aldatza igo behar dela eta hobeto dela ibilian etortzea biziketarekin etorri baino. Venga, mentxe atari gainean gaude, hemen olako arretxo batzu daude, begiratzeko, mugimendurik, etxairik, animaleirik, zer ikusten genuen inguruotan, eta badazpada ere, ikusten duzue nola, atea barrurantza dagoen, edo sarrera, atea hemenengo litzake, eta norbait hortik sartu nahi ezkero, gu juston, hementxe jarriko ginateke alde banatan, eta harriekin, lantzekin, edo dena delakoekin, eraso egingo genieke, ez bagenuke sartzerik nahi. Beraz, bueno, hau zen, Kastroaren, ingenieritza defensiboaren, ez dakit, inventorik edo teknologiarik aurreratuena. Edozein eraikin fortifikatuan,
edo babesgunean sarrera dela punturik ahulena. Eta beraz, hor beti asmatu izan du gizakiak, trikimaio ezberdinak, sarrera hori ahalik eta haundienean galarazteko. Eta, orain dira 3000 urte ja, kontu hauekin eta egiten zituzten euren plantillamendu, euren ingeniaritza plantillamenduak. Hortxe, Kastro hauetan oso ohikoa den, sarrera zeharkakoa. Dituko diogu. Hortz asaltzen saiatu izan naizen sarrera zeharkako sarrera hori, eta hemen, Kastroaren izan zitekeen itxura, hemen ere atzean honen ikusiko duzue, hor, barranko antzeko edo bat dugu, hortik babestua legoke, hor ez luke behar, arresirik, gero ikusten duzuen, hola, ganadorentzako lekua zegoen, eta etxeak beti ere, manposteria edo arresiaren estruktura bera aprobetxatua zerekitzen zirela. Hemen inguruko mendiak, horrean duzu, orain marrazkian ikusitako sarrera, eta, lehen ikusi dugunez, hemen atzean, barranko itxurako beste jauzi hori, eta hemen ja, horrelako defentsa sistemarik litzateke behar. Hauek ere horretxegatik ere, eraikitzen zituzten kastroak goikaldetan. Horrela ja, defentsa naturalak ere baliotzen zituzten, eta, murrua edo muraia bera, ez zuen, ingurune osoa inguratu beharrik. Hortxe gure furiosa, Gaurkoan, berak neu baino, neroni, ekarri izan behar dut bera, onarte, Bolunburuko Kastro honetar arte. Nahiko lurraza lapurtua dugu, harri asko, eta biziketan egin hiltzeko, baldin eta makina batez basara, eta zolutipo niri ohituta ez bat zaude, niretzako larrei, gainera, 26ko errubeda txikitxo hauekin. Baina, igor egon gara, besoen eta oinen indarrez, eta lehen esaten nuenez, hemen zaila da asaltzea, orain dira 3000 urte, ze demontrezian berton bizizianak. Gaur egunean, batzu behintzat kontzientzia dugu Euskaldunak gehala, galdetzea orain dira 3000 urte, Euskal Herrian bizizien pertsonak, zer zukaten buruan ezinezkoa da. Eta hemen gure herri hontan, ditugun eztabaida asko eta asko, tontokeria galanta dira. Hemen bizizianak noski ez zuten Euskal Herritar zentzurik, ez zuten ere Europear zentzurik, ez demokrata zentzurik, ez olako tontakeririk. Hau zian superbibienteak, egiten zuten pina bat, eta borrokatzen zian kanpoan zutenarekin, batzuekin agian, badirudi hemen Bolunburuko Kastroarekin eta arfila batzuk argitu dituztela, eta bazegoela nolabaiteko komertzioa beste leku batzuekin. Baina, karo, bi gauza gertatu alzitezken, ondo eramatea edo gaizki eramatea. Eta orduan gaizki ematen zirenean, gertatzen dira, orain dela pare bat urte, Irulegiko esku hori topatu zen tokian bezala, nola batzutan kanpotarrak Kastroko jendea akatzen zutela. Kastroko jende hori bere defentsa sistemak ez zituen behar den bezala zaindu, eta azkenean kanpotik etorritako jendeak akatu egiten zituen. Kanpotik edo, gauza horiek ere askotan migrazio kontuekin daukatelako zerikusia. Eta baita, zelta indoeuropear edo natibo euskaldunak europearrak ziren kontu horretan ere, esan beharra dago, hori migrazioekin lotuta dagoela. Orain, indoeuropear migrazioari izen bat jarri diote, Jamaia edo lako kontu exotiko bat. Badirudi, garai batean ona ere indoeuropearrak etorri zirela, normala den bezala, hauelako estruktura defentsiboak eurek sortu zituzten, gutxi gora bera, brontzea ere eurek ekarri zituzten, gero burdinera pasatu ginen, eta ikusten dugu, edo Aleneko mendilari egin nion lehenengo bideo hartan, esan nuen orain dela 2000 urtetik ona, burnia egiten,
gabiltzala hemen inguruotan, ura ere, kanpotik etorritako jendearen teknologia zen printzipioz. Errube da, zaldia, hori beste zonalde batzutatik etorritako gauzak izan zian, bere garaian, eta Euskal Herrian, beste leku guztietan bezala, gelitu ziren, berton, bizi ginen, edo bizi ziren, biztanle haien, bizitza hobetzeko. Hemen, enkarterrietan, garai batean, lehenengo karrantzano haiek edo enkarterrietar haiek posik biziz izan zirela, era paketsu batean, eta ia komunismoa antzekoan izango litzateken gizarte baten, ez dut uste, baina holako kontuak ere. Onatx gaurko bideoa, arresitik jausi beharrean naiz, eta, espero dut zuen buruetan erantzunak baino galdera gehiago sortua izana. Hurren artio!